Gaur uztailaren 18a, asteartean, bi elkarrizketatu berri izanen ditugu. Batetik, Miren Martin San Miguel, Negurbilak filma aurkeztera datorrela, aurten abuztuaren 9an Locarno Festivalean aurkeztuko dutelako, eta bestetik Ainhoa Ruiz de Diferentzia Kooperatibatik proiektu kulturala aurkeztera etorriko dena, baina beti ere goazen lehenengo betiko dukiarekin. Orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1925ean, Adolf Hitler austriarrak Mein Kampf manifestua argitaratu zuen. Urte batzuk geroago, 1928ean, Amelia Earhart estatubatuarra izan zen Ozeano Atlantikoa hegazkinez zeharkatu zuen lehen emakumea. Egun berean, baina 1936ean, Espainiar militar talde batek Franco eta Mola generalak buru zirela eta eskuineko alderdien laguntzaz, Gerra Zibila ekarriko zuen estatu kolpea eman zuen Espainiako Bigarren Errepublikaren gobernuaren aurka. Eta bukatzeko, 1985ean, Frantziako turra, Fabio Casartelli, txirrindulari italiarra hil zen Col de Porten d'Aspet mendatea jaisten ari zenean izandako erorikoaren zaurien ondorioz. Ikus dezagun gaurko egunkarieko zalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, alokairu etxebizitzen kontratuen Nafarroako erregistroak dagoeneko 4.871 ditu inskribatuta. Prozesua maiatzean hasi zen eta epea abuztuaren 20an amaituko da. Merkatu libreko etxebizitzak dira eta ez dira inolako alokairu publiko edo babestuan sartzen. Eskuineko berrietan batetik, Seatek bateria planta izango du eta Volkswagen Navarrak zain jarraitzen du. Bestetik, Garoñako zentral nuklearra 2013tik itxita desegin egingo dute. Bukatzeko, Renecycle enpresak planta bat jarriko du erdialdean eta 6,5 milioi euro inbertituko ditu. Argazki nagusian, Correoseko hauteskunde maila. Epea 20. egunean amaitzen da. Correoseko bulegoak hauteskunde maila aktibo bihurtu dira datorren igandeko hauteskundei begira. Egun horretan, pertsona asko etxetik urrun baitaude. Ezkerrean, ahal dugu Diazekin batera Nafarroako eserlekuaren defentsan. Zapaterok sozialistak bizi berritu ditu Iruñera egindako bisitan. Eskuinaldean bukatzeko Feijóo gezurretan ari da berriro. Pepek pentsioen balioa handitu du beti. Diario de Navarra titularrean, Nafarroako poliziek eta epaitegiek 400 pertsona zenbatu dituzte. Askok ez dute helbidea erregistratuta eta bilaketa aginduak ematen dira. Ihes egiten duten gaizkileek Alakant edo Malaga bezalako helmugak aurkeratzen dituzte. Argazki nagusiko titularrean, PSOE eta Sumar boto bera lortzeko lehian. Ezkerreko argazkian, Yolanda Díaz Jone Belarrarekin Sarasate pasalekuan. Eta alboko argazkian, Zapaterok txalo zaparrada jaso zuen Maria Txibiteren omenez. Zapateroren presidente ohiak eta Díaz presidente ordeak ekitaldiak egin zituzten atzo Iruñean. Eskuineko albistetan, batetik, Martoreiek bere bateria planta izango du eta landabenekin isilik jarraitzen du. Bestetik, Ardenak minbiziaren aurkako kirurgoak ikertzen ditu noainen. Bukatzeko, Goikotxeako txaletaren erdia 2,3 milioiren truke atera da enkante judizialera. Eta goiko berrietan, Urrezko San Ferminen 14ko suak. Alboan, Sergio Fernández munduko txapelketara hurbiltzen ari da. Garan, argazki nagusiko titularrean, eta kargua utzi eta 10 urtera Garoña desegiteko baimena eman zuen Madrilek. Espainiako gobernuak trantsizio ekologikorako ministerioaren bidez Garoñako zentral nuklearra eraisten hasteko baimena eman du. Zentral nuklearraren ustiapena 2013ko uztailean eten zen. Eskuineko albistean, beroaldiak errekorrak hautsi du ipar hemisferioan. Eta ezkerreko albistetan, Arartekoak Mandela arauak balioetsi ditu. Gero Abairen kongresurako hautagaia Maria Solanak Sergio Sayasi eserlekua kentzea nahi du. Eta bukatzeko, beste titularrean, Focusek PSOE eta EH Bildu indartsu erakusten. EITBren inkestaren arabera, PSOEk 7 eserleku lortuko lituzke, EH Bilduk 6, EAJak 5
PPk 4, Sumarrek 1 eta UPNek 1 ere ez. Berrian, titular nagusian, Garoñako zentral nuklearra eraisteko agindu du Espainiako gobernuak. Madrilek espero du 10 urtean bukatzea azpiegitura desegiteko lanak. 475 milioi euroko kostua izango du prozesuak. Araba Garoña gabe kezkatuta agertu da hondakinekin eta kutsadurarekin. Argazki nagusian, zerealen landa bat Ukraina hegoaldeko Odesa eskualdean. Titularrean, Errusiak zerealen ituna utziko du. Moskuk ez du berritu Ukrainako laboren esportazioari bide emateko iaz egin zuten akordioa, eta zigorrak kentzeko eskatu du. Kirolean, Jon Izagirre txirrindulariak dio, ez direla egun asko gelditzen iesean zer esan emateko, baina duen maila aprobetxatu nahi duela. Eta alboan, Rafaela Romero, PSOEren Gipuzkoako diputagaiak dio, ezkerrak gai izan behar duela aniztasuna eta pluraltasuna defendatzeko. Euskal Herria Irratian, berri nagusian, Gurutzearen plazako aparkalekuaren obrak hastear dira. Alkateak agindu eman ostean beharginak esiak paratzen hasi dira. Bestetik, hiri-garraioak ia 2 milioi bidaiari izan ditu Sanferminetan. Errekorra hautsi da aurten, eta bildutako hondakinen kopuru osoa, 2,54 gutxitu da 2022aren aldean. Bukatzeko, EH Bilduren senatarigai Koldo Leoz Garziandia egonda Euskal Herria Irratian eta berak dioenez, ezker independentista aukera bakarra da Madrilgo gobernua ezkertiarragoa izateko. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur bero galanta hegoaldean, Kantauri isurialdean eta Arabako lautadan, ordea, eguerditik aurrera, ipar-mendebaldeko haizea mugituko da, eta horrek temperaturaren igoera oztopatuko du. Kostaldean, 25 graduren bueltan geldituko dira beroenak, eta barnealdean, 30 graduaren inguruan edo koskaren bat gorago. Arabako Errioxan eta Nafarroa hegoaldean, aldiz, ipar-mendebaldeko haizea ez da arratsalde erdira arte mugituko, eta maksimoak 36 eta 40 graduren artekoak izango dira. Ondoren, ipar-mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da eta temperaturak behera egingo du. Bestalde, goizean giro eguzkitsua gailenduko da, baina eguerditik aurrera ipar partean zerua lainotuz joango da, behe-hodeiekin. Hegoaldean giroa argiagoa izango da, baina Nafarroa hegoaldean baliteke arratsaldean trumoi zaparradak botatzea. Bihar temperaturak nabarmen egingo du behera hegoaldean. Temperatura maksimoak aurreko egunean baino 10 gradu beherago geldituko dira. Kantauri isurialdean behe-hodeiak nagusituko dira, eta goizean baliteke han-hemenka euri langarra egitea. Arratsaldean hodeitza arinduz joango da. Hegoaldean berriz eguzkitsu egongo da, goizean hodeigune batzuekin eta iparraldeko haizea ibiliko da, arratsaldean biziago. Orokorrean eguneko maksimoak 30 gradutik behera geldituko dira, eta soilik Nafarroako hainbat lekutan gaindituko dute termometroek balio. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Miren Martin San Miguel daukagu gurekin. Ongi etorri, Miren. Eskerrik asko. Eta aurten abuztuaren 9an Lokarno Festivalean Negur Bilak filma aurkeztuko duzue. Zergatik Lokarnon? Bai, da gure lehenengo presentazioa eta Lokarnon, azkenin film zinemaldi internazionala eta oso importantea denez, aukera ginen aurkezteko eta oso interesgarria iruditu zitzaigun. Eta naiz eta Lokarnon aurkeztu, aurretik ere aurkeztu duzuen nonbaiten? Bai, zubitan orain dela urte bat aurkeztu genuen, baina oraindik ez dagoen bukatua, eta orain ja bukatua dago, orduan oraingoa da publikoantzat lehenengo aldia bezala. Eta nola eman zen Negur Bilak egiteko ideia?
Noiz sortu zen ideia? Ba, 2020ko abenduan 13an, oroitzen naiz igande bat zela, eta etorri zirela nahi zutela hori, grabatu, beraie dire katalanak eta euskaldunak, ze Katalunian ikasten nahi dire, zine, eta nahi zuten grabatu Nafarroko herri batean zerbait ezberdina bertze proiektuak ikusita zertzuten, eta orduan nik eramanien Zubietara. Eta zergatik Zubieta? Bueno, nire atautxi hangoa delako ere bai, eta batez ere herri bat jendia beti prest dago laguntzeko, eta banakin hor aktore, aktrizak eta ongi pasatu bar ginula, eta erretxagoa izango zela grabaketa ordurako. Eta badago aktore profesional bat, ez, dela... Bai, dago Jon Elaspiur, 2020an Goya bat irabazizula, eta bera da protagonista. Kasu honetan iheslaria dena. Eta gero dago ere bai Mikel Ibarguren, bera zuzendari lanak egiten dituela. Eta horretako zorresa izan zaigu, bertako aktore aktrizak zuzentzeko pixkat nondik joan, errexago beraiekin profesionalak direlako. Eta zer kontatzen du berez Negurbilak? Kontatzen duena da, dago 2010 urtean basatua, azkenin iheslari baten bizia ze gogorra den, eta bitartean nola Euskal Herriko bizia nola segitzen du normaltasunean, eta bera iheslarian non gordetzen dugun, ganbaretan, bordatan, eta pixkat ikusten da bi mundu paralelo horiek. Eta Jone dela aktore profesionala hor parte hartzen du, baina badaude ere herritarrak, ez? Zubietako herritarrak. Bai, hoi da, herritarrak ere badire, bai. Eta nola da lan egitea herritarrekin, aktorez profesionalekin? Bai, erran bezala, nik ez dut ikasi hau ere, baina ikusi dutenez, batzukin igual erresago eta bestekin zailago, baina azkenin Jone eta Mikelen laguntzarekin errezago. Eta batzuri ja atetzen zaie ezer berezirik egin gabe, eta bertziri azkenin nerbioak hau eta bestia, orduan bai errepikatu behar dela gehiagotan, baina bestela ez. Eta noiz izan ziren grabaketa egunak? Izan ziren, gu hasi ginen, erran bezala, abenduaren 13an 2020an lehenengo kontaktua Zubitarekin, eta gero 2022an, urtarrilan, grabatu zen hor 15 egun, inauteri baino lehenago, eta 2023an ere 10 egun inauteri baino lehenago. Azken inautetako jendia dago aitz kontenta, orduan badakizu hor izango dela erresago denentzako. Eta nola izan ziren grabaketa egun horiek? Ziren egun batzuk lasaiago, baina bertze batzuk azkenin gogorrak. Goizko 7 ernatu, ni adibidez produkzioan egon nintzen, eta orduan eszenatokiak prestatu, eta kontaktuak eginaia genituen eri, deitu berriz, esplikatzeko nola egun bakoitzan zer egin martzen, eta hori, eta gero bukatze genuen gaueko 12, ordu batak aldera, 10 aldera dola faltzera, eta gero egiten zen bilera orokor bat, esplikatzeko pixkat egunean zehar nola joan zen, zer hobetzen altzen, eta pixkat komentatzeko. Eta zure lehen aldia produkzio gile moduan, ez, izan da? Bai, ni nerekin sortatu ziren ez dutela grabatu, eta nik pixkat lagundu diet kanpotik ere, eta gero produkzioan, egun horietan batez ere eszenatokiak eta prestatzen, eta ez haitz konten, zeba nenun espero inoiz ontan lan egitea, eta ongi, oso konten. Eta nekagarria da ere, edo ez? Bai, azkenin hor ez dago larun batei igandea, astelena hor egun guztiak 10 egun baldin badire, 10 egunak hortan. Ez dago bertzela honetan bezala edo jaia edo bestia, bai. Eta produkzioko lana grabaketan ere egiten da, ez? Baina grabaketa eta gero, zer egiten du produkzio gile batek? Grabaketa eta gero, adibidez, enun afaldu behar da.
afaria ere eskatu, prestatu mailak, jendia etorri orduko, porque ginen 25 persona denetara. Bai. Eta abuztuaren 9an ez, zenbatek joango zarete Suitzara? Ba, 25ak ere bai, 25ak. bai, egon gara. Eta aipatu duzu katalanak direla, ez, zuzendari batzuk. Bai, hori da. Eta filma euskaraz da. Bai, euskaraz da, zeba beraien nahi zuten, gero badire, bertze batzu dela euskaldunak, eta nahi zutelako hemen egin bartzelako, gure hizkuntzan egin. Eta nola espero duzu egun hori, Lokarnon? Ba, oso momentu polita izango dela, ze aspaldiz garela denak elkartu, eta hortik aparte azkenin izan behar da aurkezpen egun garrantzitsua publikoarentzat, eta aitz kontek, bai. Eta hortik aurrera espero duzu ez zineman aurkeztea, jartzea edo? Bai, solasten egon ziren baietz, baina momentuz gaude oain Lokarnoko historioekin, eta orduan gaude horrekin enfokatuko hain, eta horita gero ikusiko dugu aber non emango dugun. Baina bai, badaude aukerak. Bai, ez? Bai. Eta filma ezberdina edo berezia dela esango zenuke? Bai, azkenin nola atetzen diren ere bai, Zubitako herrian, jende heldua, gaztea, denetarik, pixkat, bai, oso berezia izan daiteke, bai. Eta ze Zubietako leku aurkitu ditzazkegu? Bueno, batez ere, plaza ingurua, gero hor dago oso guretako Erranjo taberna Mikeli esker gauza honitz egin ditugula hor, eta gero aipatzeko Sant Esteban egurrak ere bai, honitz lagundu digutela, eta bi etxe direla Etxekeneko Borda eta Penta etxea. Horiek izan dire puntu nagusienak grabatzeko orduan, eta horri esker eginda bertzela ezingo zen egin den moduan. Eta bueno, eta gero herritar guztiri eta udaletxeari ere bai, eskerrak eman. Beraz, Zubietak fama hartuko du, ez? Bueno, lehen hori fama handia badu. Lehen hori jendea honiraten da, inautekin azkenin badute beraien famaia. Bai. Baina, bueno, honekin zerbait ere gehiago lortzen alda. Bai. Beraz, Suitzan ere, naiz eta aurkezpen hori izan eta festivalera joan, ere ondo pasatzeko hastia emango dizue, ez? Bai, azkenin egongo gara festivalean, baina eukiko dugu hor bertze egun batzuk pixkat ezautzeko lekuak. Bazkoteon festivalean eta ondo pasa. Bale, mil esker. Zuri. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketan Ainhoa Ruiz daukagu, ongi etorri. Eskerrik asko. Leon. Eta Ate Diferentziak antolatutako proiektu kulturalaren inguruan hitz egitera dator, eta hasi baino lehen proiektu honekin zer da Ate Diferentzia? Bueno, Ate Diferentzia arte eszenikoetan lan egiten dugun emakumeen kooperatiba bat da. Maite Redin, Kontxi Redin, eta ni, gara bertan lan egiten dutugunok, gero aktore eta aktrize gehiago daude, baina bertan gu lan egiten dugu. Eta antzerki kudeaketa, antzerki banaketa, ekoizpena, antzestu, denetarik egiten dugu, kultur programazioen kudeaketa egiten dugu ere bai, eta guk egiten ditugun proiektu guztiak berdintasunerako edo tratu txarren prebentzioerako helburua daukate. Eta noiz sortu zen kooperatiba hau? Bueno, 30 urte baino gehiago daramagu lanean, ni beranduxeago sartu nintzen, 11 urte edo daramat, eta, bueno, elkarlanean lehenagotik hasieratik Kontxi eta Maite aizpak dira. Orduan, beraiek beti elkarrekin lan egin dute, eta hor antzerki eskolatik atera eta hor zeukaten behar bat, ez, eta berdintasunerako lana egin nahi zuten, sortu zuten Ate Diferentzia, eta hor egon gara sartutatera ingurukoek.
Eta orain KUL proiektua abian jarri zenuten, eta ze helburu ditu proiektu honek, zer da KUL proiektua? KUL proiektua hiriguneak ez diren herrietara kultura zabaltzea eta dibertsifikatzea dauka helburu bezala, ez? Proiektu honek. Gu aspaldi askotan lan egin dugu herri txikitxoekin, eta beraiek ematen dizuten harrera, balorea ematen diote kontratatzen dutenari, ez? Beraiek ez daukate igual aksesibilitate hori. Orduan, askotan bueltak genbiltzan nola sortu kultur programazio bat herrietan, ez, edo bailararietan, eta Nafarroako gobernuak ateratako laguntza batekin Europar Batasunatik datorrena, ikusi genuen enkajatzen zuela oso ondo, proposatu genien, baiezkoa eman ziguten, eta martxan jaginen. Eta noiz hasi zen proiektu honen ideia edo? Ideia pasaren urtetik, bagoaz hor, azken ordu arte ez dakizu diru laguntza jasoko duzun edo ez, edo aurrera eraman beharko duzun, baina lana oso atzetik dator, herriak tanteatzen, nekazaritzaren munduan lan egiten duten pertsonekin hizketan bai, beraiek asko lagundu digutelako herriak aukeratzen, ez, eszenatokiak jarri ditugun tokiak aukeratzen, eta lan asko dauka atzetik, hasita, bera bakarrik funtzionatzen du, martxan doa, oso ondo eta oso divertigarria da gainera. Eta imaginatzen dut KUL izen hori kulturatik datorre da edo azaldu pixkat zer dandatzen. Kulturatik dator, kultura herrien bihotzetara eramaten dugulako, eta hortik atera zen izena. Eta badaude 3 herri, ez? San Martin Deus, Burgi eta Sansol, ez? Hor daude eszenatokiak, baina ez da herrientzako. Hara nagustiarentzako da, beraz inguruko herriekoek ere elkartzen diran ostiralero edo larunbatero edo igandero. Ostiraletan gaude San Martin Unksen, upategian, larunbatean Burgin, poligonoan, dago erabilera anitzeko areto bat dagoan, kultura sartzen saiatzen ari zirenan, eta ez zuten guztiz lortzen, eta eskatu genien, ean usten ziguten gure lana egin, eta bai eskoan eman ziguten berehala. Eta terraza La Mala Ratxa, Sansolen, nahi gabe ezagutu genuen casting batean neskatxa oso jator bat, hitz egin zigun bere lanari buruz, eta esan genuen, bi aizpa eta beraien ama, enpresa berri bat sortu zuten, herri batean, eta esan genuen, gurekin bat egiten dute ideietan guztiz, proposatu genien, eta han gaude, bai. Eta zeintzuk izan ziren arrazoiak herri horiek aukeratzeko? Esaten dudana, Burgin adibidez, elkarte hau Pireneoetan bizi eta lan egiten duten pertsonen elkarte bat da. Eta justo da hori gu bilatzen genuena, ez? Herrietan bizi eta hor geratzearen apostua egiten duten pertsonei lagundu edo leku haiek berpiztu, ez? Eta proiektu honek iraunen du 9 asteburu, ez? Zergatik 9 eta ez gehiago edo gutxiago? Uda osoan zehar sartu nahi genuen hor, eta orduan kurtsoa mailera pasa eta lehenengo asteburuan hasi ginen, 30-ean, ekainak 30-ean, eta abuztuaren 20-an amaituko dugu. Beraz, ja, uda osoan, egon gara hor. Eta naiz eta ekainean hasi, ez? Proiektuaren aurkezpena lehenik egin zenuten, ez? Egon gara apirilatik, aste santua pasata, landa herrietako eskolekin lan egiten, aurrekin, nahi genuelako haiek izatea eszenatoki bakoitzak inauguratzen zutenek, eta orduan beraiekin antzerki klaseak egiten egon gara, eta 30 batean eta 2an, haiek izan ziren protagonistak eszenatokietan. Eta nola izan zen proiektuaren harrera? Oso ona. Bapatean gailean etorri zitzaien proiektu hau, zen normalean dana prestatuta daukat eskoletan iraiatik, ez? Baina egin ziguten tartxetu bat klase baten artean, edo bestean, edo nik eskaintzen dizun die klasea, eta hurrengo astean, antolaketa lana asko, egin ondoren, izugarri ondo. Normalean ez daukate aukera proiektu hauetan sartzeko herri txikietan, ez? Eta oso eskertutak, aurrek disfrutatu dute pilo bat,
gurasoek etorri dira ikustera eta parte hartu dute ere, etxetik estenatokiak prestatzen, estenografiak, atretzoa eta dana, eta gu oso pozik gaude. Eta San Martin de Uxen, ez, asistineten, zer egin zenuten egun horretan? Lehenengo egunean, Eba Azpirikueta, Altsasuko aktorea dela, berak izan da klaseak ematen ari dien neskak eta egin zuen antzeslan bat beste aurrekin beraiek ere parte hartzen zuten eta hor egin genuen estrenaldia Printzesa edo Igela nire aukera ikuskizunarekin, gehi aurkezpena. Bigarren astean ez egin duguna da landa eremuetan edo landa etxetan bizi diren artistei estenatokia eskaini, hor egon da adibidez Izar Beibarko Sergio Eslava bere pianoarekin, Fermin Etantxon, Jaleo taldeak, herrietan bizi diren artistak igo dira haien estenatokietara. Eta jende asko gerturatu da ikustera? Bai, hunkigarria izan da, benetan, bueno, ez genekien nola funtzionatuko zuen, zen mugitu behar dira estenatokietara joateko. Gu nahi genuena zen, ez joan herriko plazetara, herriko frontoietara, hor normalean antzerkia daukate edo jolasak edo dena delakoa, eta adibidez, San Martin Unseko upategia momentu honetan usta ez dagoenez, ez daukate lan gehiegirik, orduan hor barruan sartu nahi genuen, ez? Kulturgunea bilakatu nahi genuen ez dena. Eta 8 eta 4 oraindik ez zegoen inor, 8:30 hasten zen, urduri geuden, LGTBI txarla bat zegoen herrian, esaten genuen nahi ama, baina batean kotxe bat gero bestea, jendea oinez, bueno, oso polita izan zen, oso. Eta asteburu honetan disko festarekin egon gara, eta Aiton Amonek etortzen ziren bere hilobekin, bueno, intergenerazionala izan da, oso divertigarria, oso bai, asko disfrutatu dugu. Eta egun osoko programazioa da edo bakarrik goizez edo arratsaldez, normalen? Arratsalde gaua, 8:30 aurrera. Estrenaldiak 7:30 izan zirela, baina eguzkia kalean egiten dugu gehiena, orduan eguzkia ez dugu nahi. Itzala behar dugu eta piztinatik edo ibaiatik edo ateratzen direnean bokata prestatu eta gurekin afaltzea. Eta zer espero duzue asteburu, udaren amaieran zer espero duzue proiektu honekin? Espero dugu hor mantentzea, guk hasia landatu dugu, eta hortik aurrera bera bakarrik bakul proiektua jarraitzen duen, ez, udaletxeek ikusten badute funtzionatzen duela, herriek elkartzen direla, familiek disfrutatzen dutela, eta, bueno, igual, udan jaietan diru guztia gastatu ordez, urte osoan zehar agian banatu daiteke pizkatxo bat, eta beste modu batean antolatu, ez, kulturarako dagoen eskaintza hori. Eta asteburu honetan zer ikusiko dugu? Asteburu honetan, Konfajasia Loloko, Biero diskotekan, gazte helduentzako ikuskizuna da hau, daukagolako aurrentzako, helduentzako eta gazte helduentzako. Oso divertigarria, tratu txarren prebentziorako ikuskizuna, nerabeen munduan lehenengo maitasuna harremanak lantzen ditu, matxismoa alde batera usteko, edo kontrola, jasarpena, baina dena humoretik ikusita, barre asko egingo dugu, eta ez dut aipatu, baina proiektu hau hasi ginenean, ukan Nafarroako nekazarien elkartearekin hitz egin genuen, bestetan ere beraiekin lan egin dugulako, eta berehala sartu ziren harira, eta beraiek emandako laguntzarekin ere, honetan ez, baina programazioan ikus daiteke, kontziliazio saioak daude, helduentzako ikuskizunak daudenean, aurrek han egon ahal izateko, beste areto batean edo, baina gurasoek alde batean egon ahal izateko eta horrek bestea. Galdetu behar nizunez, nori zuzenduta dagoen proiektua orain ikuste, adin guztietako jendearentzat egin duzuela. Bai. Hori da guk bilatzen duguna ere bai, gure proiektuetan naiz eta aurren edo familien ikuskizuna izan, helduak hor helburu bezala ditugu, beste txiste batzuk egin, beste modu batean irakurtzen dituzte ikuskizunak, beste begi batzuekin ikusten dituzte, eta orduan hori dago nahi duguna, antzerkira joan izatea eta familia osoa disfrutatzea.
Eta ere irakurtzen egon naiz, badagola proposamen bat ez deitzen dela Huellas a seguir, zertan datza hori? Huellas a seguir da erakusketa, hiru eszenatokietan, 3 aretoetan, nahi genuen asterburu bakar bat egin, baina ikusi dugu oso polita dela han finkoa geratzeko argazki eta marrazki edo pintura erakusketak daude. Nafarroako 4 artistek jarri dituzte haien kuadroak eta haien argazkiak. Eta non ikusi dezakegu programazioa, asteburuen Diferentziaren webgunean, adibidez, www.tediferentzia.comen ordena dago. Eta beraz, beti da asteburutan ostiralean San Martinen... Hori da, ostiralero San Martinen, larunbatero Burgin eta igandero San Solen. Eta pertsonalki zein izan da zuretzat egun politena, ero bereziena? Momentuz, niretzat Sansoleko estrenaldia izan zen. Eskoletan prestatutako lan hauek, gu nahi genuen kurtso amaierako lan bat bezala, antzeslan bat bezala, eszenatokietan egitea, baina noski batzuk oporretada doaz, beste batzuk igual ezin dira trasladatu eta bar, orduan utzi genuen Ebaren antzeslanarekin, beraiek parte hartzea. Baina Ebak ez zuen espero haien ikasleak egotea, eta sorpresan agertu ziren irakasleak, ikasleak eta denak, orduan geratu zen txuri-txuria, susto golidu bat hartu zuen, baina gero, bueno, bere tokian jarri zen berriro eta aurrera jarraitu ahal izan zuen, baina oso hunkigarria izan zen, oso polita. Eta egun jendetsuena zein izan da? Momentuz, ostiral honetako diskofesta San Martin unzen. Interneten edo, sare sozialetan jartzen ditugu bideoak eta hori ikusiko duzu, gainera gure teknikariek izugarrizko lan polita ari dira egitenan. Jago, daude ardoa gordetzen diren kupelak ez dira, deposito erraldoi horiez inguratu gata gaude. Eta hor argia reflexua egiten dute eta bueno, oso polita. Aurrek zauden, esto es una diskoteka, ze guai, ze polita. Eta oso ondo pasatu zuten, Aiton Amonek eta txikitxoek ere bai, orduan gozada bat izan zen. Eta nabaritzen da herrien ezberdintasuna jendearen gerturatzean, hau da, adibidez San Martinen gerturatzen dela jende gehiago, Burgin gutxiago edola, edo badago... Momentuz bai, baina nik uste dut, Burgin momentuz jende gutxien da hurbiltzen den. Egia da, urrutien daukatena dela, eta hor dago ibaia, oraindik 8:30 beroa egiten du, oso eguna da, ez? Baina aurrera egiten dugun bitartean eguna txikitzen doa, ez? Geroz eta gauago izango da, orduan ikuste dut joango dela jende gehiago hurbiltzen. Eta gero, herri batzuetan heldu gehiago daude eta bestetzuetan aur gehiago, ez? Orduan hori nabaritzen da ere bai. Eta jendea edo herritarrak kontzientzatzen ari direla uste duzu? Asko, bai. Hoi da gehien beldur ematen zigun hasiera batean, ez? Ze pereza emango zieten edo nahiko zuten, edo ez. Baina ahoz aho mugitzen ari da asko, gero Pirineo aldean udako oporrak asko nabaritzen dira, ez? Jende askoz gehiago dago udan urtean zehar baino, eta hori ere nabaritzen ari da, gero eta jende gehiago dator, eta hori, gaur da lehenengo helduentzako ikuskizuna, asteburu honetan esan nahi dut, ea zer moduz dijoan. Eta imaginatzen dute diferentzia kooperatibak egin dituzuela proiektu gehiago, esango zenuke hau dela handiena edo emozionantena. Bai, handiena da. Emanaldi gehien dituena, agian ez, baina 3 hilabete dira. Eta ikuskizun ezberdin asko. Astero ikuskizun ezberdin bada, aktore ezberdinekin, behar ezberdinekin, orduan bai. Hori bai, lan gehiena egon da lehen aurretik. Oain ja, badakigu nola iritsi eta montatu eszenatokia, hor antolatuta daukagu zeintzuk izango diren teknikariak, aktoreak, oain ja dana antolatuta dago, beraz, erosoa da. Eta nola lortu duzue dirua hau gauzatzeko? Europar Batasunaren Next Generation funtsen babesean Nafarroako gobernuak diru laguntza hau atera zuen,
Orduan, hortik da diru gehien, gure poltsikotik ere jartzen dugu noski, eta ukanek eta udaletxeek altzuten neurrian bakoitzak ere bere partea jarri du, ez dakit, partea deitu edo borondatea gehien bat. Eta voluntarioak egon dira. Eta jendea laguntzen eta hori bai, ez? Txantxalan elkarteak antolaketan bai, noski, herri bakoitzak asko lagundu digute, aulkiak behar genituen toki bakoitzean, adibidez, edo behar diren permisoak, edo horrekin udaletxe bakoitzak edo elkarte bakoitzak noski bere lana egin du. Beraz, momentuz, balorazio oso ona, ez? Espero zinutena baino gehiago, hobea. Bai, iraian, hori bai, azken bilera bat egingo dugu, parte hartu dugun gehienekin, herriko errepresentanteekin, aktoreekin, eta balioztapen bat egiteko, eta nik uste dut primerakoa izango dela. Ez dakit posten naiz asko, eta ea zer moduz doazen ez, urrengo asteburuak jendea gerturatzen denez, eta hori, mila esker, elkarrizketa ematzeko, eta hori zorte hon asteburu honetan. Eskerrik asko. Mila esker. Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Iruñeko udalak 191.000 euro bideratuko ditu San Jorge biribilgunean oinezkoen joan etorria erraztuko duten 4 zebrabideak sortzeko. Semaforoak jarri ondoren, espaloiak jeisteko eta oinezkoentzako pasabideak egokitzeko obra zibila aste honetan hasiko da. Oinezkoen pasabide berriak San Jorge auzoko biribilgunearen inguruan gauzatuko dira 3 hilabetetan. Bestetik, Tibhanin alemaniarren su artifizialek irabazi dute urrezko San Fermin nazioarteko 22. Daniel Tamarit, valentziarrak, zilarrezko San Ferminak jasoko ditu, eta Ramon Martel kanariarrak brontzezko San Fermina, hilaren 10. Epaimai teknikoak erabaki du Tibhanek hilaren 14ko su artifizialen arduradunak eraman dezala urrezko San Fermin saria 5.000 eurokoa. Zilarrezkoa eta brontzezko San Ferminak urrenez urren, Daniel Tamaritek hilaren 12ko zuen arduradunak eta Ramon Martelek hilaren 10ean jaurti zuenak irabazi dituzte. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.